Zelan sartu zinen monja? Neuk ere, batzutan arreitu itenez, baina ni pentsatzen dut. Nire lagunakin hiltzen izan, lagunak neskak eta mutzileak eta dantzan beti igandetan da udaran egunero eta normala, bestia bezala. Baina gero hasi nintzen konturatzen barruan zerbait diferentia neukan. Pixkanaka, Nazaretiko Jesus uste bilatu nuela. Eta barruan neukala eta enitzala konturatzen. Noan espero horren beste beran erabakixe izango zanik. Ni nahi detelako nago hemen. Eta etortze zait burura nola utzi nitun aita eta ama. Despeditze garakoan. Eta emozionatu nola galditu zian. Nire aita 6 hilabete ontzan etorri gabe. Habituatu nunean etorri zan, baina 6 hilabeten ez zan etorri. Eta pena handiak. Eta hori zenbat urtegaz hartu zinen hemen? Etorri nintzen, honea, orain dala, 62 urte. Eta zuk zenbat dekozuz? 85. Ba hori. 22 urtegaz hartu zen hola txona, eta 22 urte ekotaz nikoin. Ez dut imaginetan bez. Eta eiatxu iruditzen hemen hain gazte sartute 22 urtegaz galdu dozuzela gauza asko? Bueno, oain gauza batzuk pentsatzen dut, initukela hola ingo. Ez bazan izan, ikasketak egin ditulako, eta ikastetxen egon nitzalako, ez dut ikusten... Zuntzik edo... Sentido handia. Osa, zuri merez izen dutzu? Neri igual bai. Zuri bai. Neri bai. Mojek jainkoarekin ezkontzean, beraien bizitza alferrik galtzen dute? A ver, no sé. Nik ez dut. Ez dutengo putz. Bai, nitzako, bai. Ez nazelako, ni inor esateko nork galtzen duen bere bizitza eta nork ez. Gaur egun nolatze, zeuk imagina gaur, zeu golatz, 22 urteko golatz, baina 2021. Bai, seguru ez. Ezinen sartuko? Egon litzake, beste aukerak. Orduan, ze aukera hartuko nun. Igual hau ez, igual beste bat. Segurazki beste bat, ez? Deko, kriston mentalidad zabala nik espero nahen erako, eta seguruenik gaur egun esan sartuko klausura monja izetera. Bueno, Latx, deko kuriosidade bat. Bai. Zu zer uste dozuz zelibatoan eta kastidadean inguruen? Itzali kandela, apaizek kastitatea betetzen ez dutela uste baduzu. Ez. Gehiengo handi batean... Gehiengo batean... Dekot nahiko. Hori sexuala, azkenean. Zelibatuare gauz txarra bezala. El pecado original da, ze gauzak esaten zigusten. Bueno, dana pekatua. Dana pekatu. Bai, nik lagunak eta ikusi ditut, de otro sexo, baina ja hain markatuta nago. Ja. Gauza bada, que yo le doy un abrazo a un que le quiero mucho. Hori ez da, hori hortik aurrea, ja. Baina hortik aurre ez da pentsatu, Nik erligio bategatik ez dut izten sexua, ni de palo. Eta klausura, zelan daruzu, Nik klausura ikusten dut, erdiaroko gauzak, olenago, ere, patriarkalismo bat ikusten dut. Totala. Ikusten dut, gizonak zapaldu inberdua antria. Ezkein batian, gillo balitu du, no? Bai, totalmente. Hombre, bai. Baina alata guztiz, zapalduta. Andriak. Zoitxarrez, bai. Patriarkatuen inguruen eta matxismoan inguruen esan duz gauza asko, eta makina bat da, ezakit, guztiat bere arrazoitzeko forma. Ni pentsatzen dut, gure sasoiko izango bazan olatze, gerreri izango zaela. Esan etorriko konbenture iseta bez. Espaldi bana izjartzen guaingo denboreta, neu galtzen dut. Onzuk bagazu aukeri urteteko, o ez? Jubilazioa ondoren, esan zidaten, farmazia baten jun berdu, ni hori ondo hartu. Orduan zurtetan zara. Ni gertetzen, Bueno, egunero. Jesu, horan bai. Bai.
Kain urteten dau, baina urteten dau 5 metro. Osea, ez dile asko. Nizengoa nintzen olatz, joango nintzen Zornotzako farmaziara egunan 3 aldiz. Zu beti egon zara klausuran? Bai, sartu nintzanetik klausuran sartuta. Eta kostatu zitzaidan, porque nizan gelditzen asko mobitzen izan zarautzen. Ja. Txasoan da, ondartzan da, portura jute ginean da, bueno, saltoka batetik eta bestetik. Eta une etorri da, ite, ito nintzen. Ja. Egon nintzen, gaizki. Ja. Beitu, enintzen sartuko klausurako monja moduen, baina eske, igual munduko dirudan agaitik bez. Nik gustatzen zitzaizkidan asko, eta gubandik bai, eta beti gustatuko zaizkit, ni naiz heterosexual. Orduan gustatzen zitzaizkid asko, mutilak esan edet, eta orduan, barban euskan mutilak atzetikan. Pretendienteak. Eta pretendienteak baneskan. Eta kostata utzi nituen. Zergatikan utzi nituen. Nire bizita ez dut ikusten eskonduta eta hola. Neskazarra gaizki ikustezan. Ja. Ordu nintzen, beste. Monja esan zen. Bai, monjak orokorrean ondo bizikea. Alde batetik, baina bestela, ni batzutan bezatzen Jesus beti soinoko batekin, no? Porque presumidara izan naiz. Eta naiz.